Gaurkoan, batzar nagusitako kideak etorri dira Abadiñora, eskutartean ditugun erronken gainean hitz egiteko. Horien artean, Abadiñoko nagusien egoitzaz hitz egiten jardun dugu, eta baita ere oso garrantzitsua den plan generalaren gainean. Iker tarteko gonik ere, Abadiñoko industri planaz ere aritu gara, eta baita ere plan forestalaz. Horretaz gain, lehen hilabete hauetan Abadiñon egin ditugun erronka nagusiak azaldu ditugu, eta begibistakoa da gauzak beste modu batean egiten ari direla gure herrian ere bai. Eta erakusle nagusina izan daiteke partaidetza, ezta? Maiatzean herri galdeketa bat egingo dugu, bai, herri galdeketa bat, mugikortasunaren gainean izango da, eta baita ere trantsizio ekologikoaren bidean energia komunitate bat sortuko dugu herrien, ezta? Orduan, ikusten dugu pixkanaka aurrera goazela. Orain arte hainbat gauza egin ditugu herrian, eta hemendik aurrera ere, bide honetan sakondu behar dugu, eta horretarako hemendik aurrera Bizkaiko kideekin sarri geratuko gara, Abadiñoz, Bizkaiaz eta orokorrean gure herriaz hitz egiteko. Bizkaian aldaketa politikoa martxan dago, eta aldaketa horren epizentroetako bat Durangaldean dago. Horregatik gaur Abadiñon gaude. Abadiñon azkenengo udal hauteskundeetan Euskal Herria Bilduk lehenengo aldiz alkatetza eskuratu zuen, eta hori nabaritzen ari da. Indartsu hasi gara eraldaketa prozesuan herri honetan. Egiten ari gara politika berriak, baina baita ere politikak egiteko modu berriak. Elkarrizketarekin, elkarlanean, parte hartzearekin eta beti eraldaketa osmugan. En Abadiño, Euskal Herria Bildu ha conseguido por primera vez la alcaldía del municipio y eso se nota. El cambio político está en marcha, con nuevas políticas y nuevas formas de hacer política, con la gente como sujeto y protagonista de este proceso.